komunikai batzuetan irakurri dugunez, ze guk ez daukagunen berririk. Jaurlaritzak helarazi digun azken mezuak, argi eta garbi dio, hitzegin beharreko guztiak, hitzegin da daudela eta ez duela beste bilera bat egiteko beharrik ikusten. Eta, bueno, orain dela egun batzuk ere, aste nagusia antolatzeko beharrezkoak diren baimenak jaso genituen, eta bertan zehazten ziren bete beharreko hainbat baldintza. 21.500 € ordainarazi zizkiguten aurrek urtean. Eta aurten, gure kalkuluan arabera, 14.300 € izango dira. Ikusten da zuten bezala ez gea kopuru txikizari. Bai, egia da aurrek urteko kopuruarekin alderatuta baxuagoa bala, baina ez daka inondik ere guk egiten genuen proposamenarekin antzarik. Murriztu dira kopuruak? Bai. Eta hala ere herri mugimendu batek jai herrikoi batzuk antolatzeko ordainaraztea beldurgarria da? Baitare. Eta beno, horregatik, gaur erakigu prentxaren aurrean horrela azaltzea. Badirudi, administrazioak uste duela Donostiako Piratak diruz gainezka gaudela. Badirudi, guk ez genekin ezer, baina Eusko Jaurlaritza konbentzituta dagoela mundu guztientzako irekiak diren jai herrikoiak antolatzeak kriston diru sarrera dela piratontzat. Gezurretazkoa dira, eh? Bestalde oso larri iritzen zaigu azken momentura arte ziurgabetasun hontan dantzan ibili beharrak. Aurreko prentxaurrekoan esan genuen bezala, mundu guztiari irekiaren jai herrikoiak antolatzen dituen herri mugimendu batek eluke xentimorik ordaindu behar gune publiko bat erabiltzagatik. Administrazioak erreztu egin beharko liuke bidea, eta ez tasa izugarriak edo burokrazia itogarrietan sartzera behartu. Gu ez gera edo zer gauza diru gosez eta poltsika betetzeko asmoz antolatzen dituen enpresa bat. Gu Donostiko Piratakea, herritarrakea, milaka pertsona bagea, eta besterako jai eredu batean sinisten dugulako egiten dugu lan. Auzolanean sinisten dugu, benetako auzolanean, eta ez lelo hoietan erabiltzen den hori. Euskadi, auzolana. Ezagutzen duzue? Bai, Donostiako Pirata gara. 15 urte daramatzagu auzolanetik jai herrikoiak eta parte hartzaileak antolatzen. Hiri honek eta batez ere bertako hiritarrak beste mota batzeko jaiak merezi ditugulako hasi ginen abentura hontan. Jai herrikoiak, euskaldunak, askatzaileak eta parte hartzaileak antolatzen jarraituko dugu. Urtez urte oztopoak besterek ez ditugu topatzen administrazioaren aldetik. Berandu iristen diren baimenak, ordaindu ezin ditugun tasak, eta honek aldatu beharra dauka. Gune publiko bat erabiltzagartik ordainarazten dizkiguten tasek itotzen eta arrastatzen gaituzte urtez urte. Aurten ordaindu beharko ditugunak ere zaku berera joango dira. Beraz, honek aldatu beharra dauka. Guk badakigu oztopo guzti honek helburu argi bat baduela. Donostiako Piratak herritarrak kaletatik eta kaitik kanpo nahi gaituzte. Bago jendea nahiago duena piratarik eta herritarrik gabeko kaia. Diru gosea duten enpresen mesedetara egongo den kaia. Guk errepikatzegu Donostiako Piratok oso argi dugu. Aldan moduan, edozein modutara, kalean eta kaian jarraituko dugu. Dana prest dugu eta jarraituko dugu Donostia abordatzen. Ekimenez, kontzertuz, alaitasunez, ilusioz beteriko 9 egun ditugu aurretik. Eta beti bezala, auzolanaren bitartez eta irrifartxu aurreraterako ditugu. Festarako gogotsu gaude eta lanerako prest gaude. Eta mundu guztiari luzatu nahi diogu deialdia. Etor zaitezte aste nagusi piratara. Etor zaitezte jai herrikoi erraldoi honen parte izatera. Gauzak aldatzera goaz eta entzungo zaigu. Kaian ikusiko dugu elkar eta flamenkan elkartuko gera. Gora pirata kaian!